badakin hork egin zuen, Eduardo Malagon izan zen nire laguna da, neko ariakoa eta orduan bai. Ez nuke esango ere lehenengo novela post-independentzia denik, nik uste gauza gehiago daudela post-independentistak lehenagotik, ez. Baina post-independentista badela. Bai, izan daiteke espiritu horren barruan dago, idatzita azken finean espiritu horren barruan gaudelako, ez, bolgako batelariak, ez. Orduan, bueno, hori kontu bernio bada, osatzen dugu idazle batzuk, eta Ricardo Arregi, Juan Jolas Agarre, zera Angel Erro, Ibone Gaina Uxoa Palaza eta Neo, zeiro osatzen dugu, ez. Eta orduan, bueno, egin genuen alako, bueno, zen, azken finean nolabait independentziaren eta identidadearen eta lurraldetasunaren eta gauza hauen guztien inguruan dagoen, azken finean abertzaletasunaren, euskal abertzaletasunaren inguruan dagoen eztabaida guztia oso dezimononikoa iruditzen zaigula, ez? Dagokiola ez zen ere modernitateari, ez? Eta postmodernitateari beste zera, ez? Nolabait independentziaren eta nazioaren beste nolabaiteko teoria bat egokitu beharko litzaiokeela pentsatzen dugu. Eta orduan egin genuen manifestu hori, post-independentziaren manifestua, nun azken finean pixka bat proposatzen dena da, ideia 19. mendeko horiek guztiak alde batera utzita, hain pixuak, hain zera ez, eta gehiago fijatu egin behar gerala, ez da inbeste euskaldun egiten gaituen horretan, baizik eta euskaldunen itxura ematen digun horretan. Itxura keria dela azken finean, ez jantzia, mozorroa dela azken batean importantea dena, benetan postmodernidadean nolabaiteko euskalduntasun mota berri bat bultzatzeko, eta orduan hainbat puntu ematen genituen horretarako, euskal selekzioa egon behar dela, Eurovisionen parte hartu behar dela, jaki nazional bat asmatu behar dela, por supuesto, merkea, ez gerari alzak eta gauza buruz, euskal porno industria bat sortu behar dela, eta hori idazle postlazional bat, Nobel saria irabaziko duen, hori da importantena, da itxurakeria, ez horri ere ez. Eta, por supuesto, eta desagertzea eta Second Lifeen edo halako bideojoku bat bihurtzea eta ez nire gauzak egiten. Horren bada bromazko gauza bat, nahi bada ere proposamen serio bat nahiz eta ez dirudien. Adibidez, idazle nazional bat izatea, ez da hain importantea idazle ezagun bat izatea. Ez da dugu lortzen Bernardo Atxaga bihurtzea adibidez Nobel saria edo kirmen hori behar dintzai. Orduan kontua da konbentzitzea idazle jada ezagun bat, nik zer dakit, Poetzi edo Stephen King edo Rowling edo horrelakoren bat eta euskalduna dela aitora gaztea, diruaren truke, evidentemente, ez alako gauzak ez. Orduan, ja, behin, bera, alako ikur batekin, ja, euskalduntasunaren jarraipena eta aitorpena munduan ziurtatuta legoak ez. Orduan, bueno, hau, nik uste dut Eduardok esatezuela nobelei post-independentista dela izatzen ere, pixka bat jolasten duelako pixka bat identidadearen eta batez ere historiomania, euskal historiomaniaren pixka bat atzera begiratze iragan horretako ez pixka bat aukera galdu egin guztien inguruan pixka bat hausnarketa bat proposatu egiten duelako, ez modu baldin batzu literario eta harin batean, baina proposatu egiten du, eta proposatu nahiko nuke hori, nahiz ni izateko zer, proposatzen duen nobelak ez. Eta orduan nik uste hor dago den aldaketak eta nola aldatzen den mundu hori Euskal Herria nola aldatu egiten den novelan zehar, baduela zer ikusirik pixka bat itxurakeriaren edo itxuraren pixka bat kontu horretan ez. Orduan, alde horretatik bai izan daiteke novela post-independentziaa, baina, prozesuak paraleloki joan egin ziren.